Emanki zegoen ongi etorrela Pariseko Jokoetan, Eurokopan eta Amerikakopan, zeresan handia baina handiagoa eman duten, maila handiko Gipuzkoa zein erregaia bihar duten kirolari. Batzuk domina eta guzti etxeratu dira. Zuen gure antxona zenatu. Txalo eta ondoren epanak dira kirolari euskal. Pau Atzani, Pau Atzani, Imanol García, Jon Taran, Manuela Atenas, Eder, Dionite Aramuru, Sergio Gómez, Bernat Turrientes, Jon Pacheco, Alex Herrero, Martín Zubiri, Mikel Herrera, eta Mikel Herrera, Zueko Guztiekin, Gipuzkoa Herrera, Txerra! Ondoren guztien izenean, Pau Etxatzen, Irautza, haitzatzen ere, horrezko saioa egin dugu. Etxera, Pau, jaurtitzeko prest, jaurtitzeko zuekin guztiekin, Gipuzkoa kirolari bikaina, Txerra! Thank you.